Bueno, bakean, nola, bakean dagoena, bakean utzi. Horrekin hasi. 2018an hasitako monologo bat, bakarrizketa bat, zertzan exactamente? Bueno, Eta monologoa. Eta monologoa. Bikarrizketa, ez? Bai, bien artean iten genuen zerbait, eta guaindik ala iten dugu, ez? Baina, Baina, gidoin izartuta, ala batean, edo pixka denetarik. Beti, aspalditik genuen gogoa elkarrekin zerbait iteko, eta, aukera sortu zitzaigun, eta hasieran genuen euskarai buruzkoa bakarrikan. Eta gero, bagenun gogoa, feminismoa eta generua lantzeko ikuspegi hori emateko, eta, bi gaiak uztartu genitun, eta hoizen bakean dagoena bakean utzi, Eta hori da, luze eta motz. Orain da, luze edo motz, bigarrengo ikuskizuna. Orain berria daukagu, eta lehendabizikotik abiatuta, hori da. Lehendabizikoaren jarraipena edo. Bai, modu bat, ikuste genuen, orain dikan, harrera oso ona izan genuela, jendeak behar zuela barre egin eta pixka bat, batzutan, genero kontuak eta behar dira, ez da? Bai ikuspuntu pentsamendu batetik, edo serio batetik, baina ikuste genuen barreak izugarrizko lan egiten zuela, ez da? Eta esan genuen, oso ondo funtzionatu du, zerrekin jarraituko dugu. Emakume kontukin, gainera esan zigutena eta gero, ez da, mirari? Guri esan ziguten behin, ongi aitzaituk, baina emakume kontu gehiagi. Eta orduan esan gero. Orduan guain gehiago. Zuze kafe nahi, gu kritikak beti kontuan hartzen ditu. Buelta emateko eta berriz ere zirikatzeko. Azken izuek zeiten duzu, pixkat hori, zirikatu edo pixkate. Bai, eta barregin gure buruaz, gure egunerokotasunaz, eta gauza txiki horiek, batzutan izkutuan edo bazterrean daudenak, jartzen ditugu fokupean. Gai tabuak, erran daiteke. Bai. Sexo kontua, hilekoa dela, o ez dakit zer, gai batzuk, ez dakite, sobera erosoak ez direnak gaur egun. Emakume masturbazioa. Adibidez. Ginekologoan gana joatea. Hori da. Horrekin orduan, horrekin. Ez dut ikusi, baina pentsatzen dut zenolako, bakarrizketa izan daiteko. Eta... Aipatzen zaitugu, baina. Bai, beti. Eman aldiro zure izen esaten dugu, eta... Beti, zaudean. Eta niz zerraiz, ginekologoa edo zer nahi? Ez, oaindik ez iritsi bai. Ez iritsi, orduan zer nahi? Beti, ezke kastina aipatzen ditu. Kastima ditzen du, bai, kastina. Eta kastina, esate du beti el konkist, eta gero zein agertzen del konkist. Imaginatu hor Julian Jantzi, eta denak parreieu, Beti parreiten dute. Mendigan entzien dira pijari barrizue, kastin konkist, kastin baserria. Mirari, esan zezu egia, nun esaten dezu dagoela Julian Jantzi. Gure uteruan. Gure uteruan. Esan egia. Kastina aurkezten. Julian Jantzi. Etorri ikustea. Baina antzadez, bera aipatu eta dana parrez. Bai, badaude pertsona batzu. Ez, que mira, ben badira batzuia, parrezka dira. Olako lankideak eta zertarako nekizu, etxaiak olako lagun izan da. Baina, ez, badaude izbat, zuria bat da. A ber, Euskal Imaginarioan bazaudeten pertsonai batzuk. Bai. Eta batzuzea. Eta nira iz utero. Ez. Horretarako Asaldu bezalez, asaldu. Nola esan dut uteroan nagoela, utero. Julian Jantzi da utero. Aurkezpena, baina, bueno. Etorri berko ze ikustea, edo mila jarraitzaile lortzen baitu. Oida. Venga, jarraitzaileo, geman kaina. Bai, bueno, berdina pasatzen da, Jose Mario Lasagasti aipatzen zunean. Eskolarikia? Zer da, Jose Mario Lasagasti? Zer da? Oia, aurreko anitzen, baina, bueno. Edo Xavier, baita ere. Euskitze. Itz batzuk, pertsona batzuk esaten zutaia. Ostra, urrengo hermanean noiz da, ikusi barut baiala, bai. Bakite, lesakan izan duzineten labian urtien edo, ez da? Zer, gurekin izan duzineten lekan hemen, zu izan duzinen gurekin, eta bazen eman alde lesaka zertzen, hau? Ez, berriro bueltatu behar dugu. Bai? Bueno, hombre, deitzen bai dute, bai, baina... Nik hau ikusi barra daukat. Ni mesedez sartu, aipatu. Honek ja dagoeneko uteroarekin. Beste lekure batea. Mira, gurekin ere barrezka da. Badu gaia ja beharko dira eratzaten. Julian Jantzi utero, ez dakiz hortik aterako zer bat. La madre que lo parió. Ez que zuen hemen aldian aipatua baldin bazara, horrek ja maila bat ematen dira. Horrek maila bat ematen dira. Arkita garbi. Pentsatu baten bat. Eta dara parra bat, beti. Zenbateko, gaur egun, gaina pandemia, beti barra itea una da. Eta garai hauetan askoz ere gehiago, pandemia pasatu dulako, bueno, bertan gaudelako. Hau da tratamendu bat. Osea, espalda batetik gana eta ero barra itea, lertuta. Eta hori da zuekin lortzen duzuena. Bai, egia esan oso harrera
beroa jasotzen ari gara, bukatzen duten jendea etortzen zaigu, esatea, batzen garaia, denak egiak, emakumeak batez ere iten diana gurekin asko identifikatzen dira. Hor, desberdintasuna izaten da ez, emakumeak denak batea iten dute parretak, gizonan aurpegia da. Baina baita ere oso ondo. Gustatzen zaio, baina oso ondo. Mundu paralelo bat. Sí. Delako eta zenba de modako emanaldia da, ordu beteko. Ordu eta laurden oso ondo pasatzen ari bagara, Osea, luzatzeko, improvisatuta. Improvisatzen, oso ondo ematen ari bagara. Arrotu jegea. Eta jendean eta jolasean, jendean atzen duzu zara egotari dena. Andereño, urrengoan non esan duzu? Leaburun. Eta ze... Urriak bi Leaburun. Bai, baina, bueno, bai, bagaude, dazkagu Zaldibar, dazkagu Alkiza, Usurbi. Dozera zaudete da. Bueno, guai ere iten nahi geha baita ere, udazken eta negu eder bat Bueno, eta zuen izena edo artistikoa edo zuek bilatzeko nun baki ere? Bueno, gu aurrekoakin saioakin iriki genuen, sare soziala, bakean dagoena jartzen balin badezu, edo luze edo motz, iritsiko zara. Iristen da gure gana. Ikuskizunen izena edo jarrita. Hori da.